Nire ez jofe, inork ez hori inoiz esan, alo? Zeatik da garrantzitsua branding bat? Kolore gorria hasi zen nire bizitzan asko agertzen eta zuzea el gay rojo. Ziran ponte las pilas. Hartze ditun kutsillak eta bekainak kendu egiten ditun al zero. Gu oso kritika hauek izen gara. Zikete maden nire hilan hija, que me quedo calva lopezika ja 2 urtetara. Zuek zergatik zarete periferika? Periferika 2 y-rekin idatzita. Ariana, zatoz gaur branding batekin, nothing FOMO. Think FOMO, nothing FOMO. Pila bat FOMO. Zeren FOMO. Zeren FOMO. Danan FOMO, niakot FOMO de todo. Baina, nabilitzen nire branding berreixa de Pikete Katalana, beraz, ekarri dut nire kamiseta, eta gainera, zeinekin gato zube bai zatoz gorriz. Ni ator gorriz, hau intenzionala da. Branding danak di intenzionalak, hori esan biot. Beti. Azken finien, branding on batek ondo funtzionetan dau, eta zein da branding gorri bat aukena, zein ezautzen du kolore honegatik, txapelak, kauboi estetika apurtxo bat. Ongi etorri bainat, euskauboi. Ongi etorri. Kaixo, aizu eskerrik asko, Homenaje, omenaldi txiki honegatik. Zu ezautzen zaugu, aldedanetan zaz, Instagramen zaz, TikToken zaz, podcastak dauzkotzu, dabadaban egoten zara DJ moduen. Ikonikue. Nik horren FOMO dauket egiz esan da. Horren FOMO. FOMO pila bat. Ni zetiena DJ egiz esan da. Edo nor izan daiteke, Ni DJ banaiz. Bueno, egia esan edo norrez. Hori esan beharra dakat. Hori baita ere esaten denean edo norkein alezakela draga, edo nork ezin dezake egin. DJ ez dare, baina animatzen zaitu ze probatzera. Beti probatu. Badakitu zein dan gakue, DJ izeteko edo drag edo danadalako eukitzie branding on bat. Esan duena, branding on batek itxeitzu milagruak bizitzan. Bai. Zure kauboiako guztetan jatzu? Asko. Ja, ez da betianik izan, kontu hau, baina bai gustatzen zitzaela, hasieran noski ez, broba montan, ez dakitze, hau eta bestea ez, baina oin dela ja 3 urte, ni Londresen bizi nintzen master bat egin nuen antxe, eta berten ezautu nuen New Yorkeko neska, eta oso lagunak egin ginen. Eta orduan kurtsoa bukatzean, eta ja Londresetik alde egitea erabaki genuenean, gonbidatu ninduen New Yorkera juta, eta sonuen, obvio, noski bai. Claro. Ja, estantzia gratis, noski. Eta ara junginen eta zen honi antzerosi behar nituen, bai kauboi botak eta kapela, obvio. Orduan, zeintzen denetan bilatzen, eta nuen inona aurkitzen. Eta juten ginen merkadilloetara, gezi bai, Brooklyn zakitzen, eta ala ere, ez nuen inona aurkitzen, eta esaten nion lagunari, tio, baina nola ez dagoela kauboi kapelariko botak, eta esaten zen, ai, kariño, eske hoi da oeste, hoi da western, eta New York da east, kariño. Orduan, hasi nintzen bilatzen, eta nituen aurkitzen, da asko frustra nintzen, eta azkaren lagunak egin zuen bilaketa, eta esan zian, baki non egongo dan. Eta ara non sartu zian kotxe, eta eraman ninduen kamioilarien denda batera. Eta hankau daude, baserritarrentzako eta gauzak ere, eta hango baserritarreko haindik ere eramate dituzte kapelak eta botak. Orduan, antzerosi nuen kapela beltza, hau da, interneten erositakoa. Hori galetzen bituen, hori bada edo. Hau txitsimira da. Interneten erosia, baina dakadane kapela beltza, hori antzerosi nuen, eta kriston ilusioa egin zian, eta horrekin eraman nun, ezakit, ara eta ona, eta toki guztitara. Sentiruzitzen apurtxo bat Lana del Rey, momentu horretan, Nueva Yorken zazta, batien sartzen zaue kamioi baten, eta eruten zaue kauboiak da zen herri batera. Lana del Rey sentitzen naiz une oro. Goizetan Lana del Rey jeikitzen naiz, atxaetan Lana del Rey jeikitzen naiz, gainera sentitzen ez Lana del Rey, baina Floridan, kokodriloi begira, ezerrein gabe, izerditan, bai, obvio, orduan kapela jarretan gainera, ja, super Lana del Rey. Eta badau izen bat aipatzi gure hoena, gure jakitxie, ze moduz dauen Royal Flamboyance. Ikusten, haba, brandinaren kontua, nahi gabe gertatzen diren gauzak, hola hasten dira bat, batean, dragare probatu nahi nuen. Hau ere ikusten esan dut gezi DJ, ja, gezi, zakitze hau eta bestea. Hannah Montana. Bai, eta egia da, ariatzen nire Instagramen bioan jartzen, telebista eta zinema zuzendaria, bai, hoi baita egin dut, baino gero DJ-a eta gero draga eta hau eta bestea, baino zure burua definitu behar duzunen ez dakitzu zein aukeratu. Eta uste dut brandingaren kontuarekin ere badagoela nola definitu behar duzun zeure burua. Eta nik ez dut nire burua gauza bakar batekin definitu nahi. Orduan horretik hainbat gauza egite ditut eta gauza bakoitzak ere bere izena dauka. Ez eta ja euskauboi bihurtu da nahiko globala, baina nire drag izena bada Royal Flamboyance. Eman zian draga egiteagatik, baita ere erresumatuan bizinintzela aprobetxatu nuen ura egiteko.
gaina masterra egiten ari nintzenez, hainbat film laburretan eta erabaki nuen, kideen film laburretan eta agertzea drageatua, ez? Orduan apur bat garai hartan eman nion bereziki dragari, eta ez nekien zer izena eman eure buruari, oin lotxa ere emate dit esatea, ze... Ez oso nada, oso nada. Jende askok espero duela barregarria izatea, nire izena, eta Royal Flamboyance ez da barregarria. Ez da, elegantie da. Elegantie da, ez? Hau betetzen zaizu esatean Royal Flamboyance, bai. Eta ez zer, FAR-a como gustatzen zitzaidan, orduan horregatik erabaki nuen, baina konturatu nintzen dragizateak eskatzen duela hainbat denbora, hainbat ordu, gainera dauzkaban bekain potolo hauek tapatzearekin berditut 2 ordu. Orduan, draga egiten nuenean, hartzen ditun kutsillak eta bekainak kendu egiten ditun, al zero, bekainik gabe lortuan nuen, ordu bete terdian 2 ordutan makillatzea, baina bekainekin, egun osoa. Batzutan arrisku estetiko fuertik hartu bide branding on baten truke. Bai. Gainera, jendeak uste zuen, gero, juten nintzen unibertsitatera, eta jende beretzen duen, eta hola egiten ziaten, tipo, bekainik gabe monstrua perdia unibertsitatea zan, Moderna. Buah, eta ni, ez dut nahi tagin. Ze gaina erosin nun, bekainan margotzeko margoa, baino egunero denunero ditzen zei, pereza bat goiziko 8 jeiki eta bekaina margotzea, gaina askotan juten nintzen, bekaina tipo Willy Wonka, txokolateekin eginiko bekaina zela nire higienatu deleko oso desberdina, eta nun batzuta juten nintzen bekaina margotu gabe, eta jendeak uste zuen nahi egiten nuela, eta hura zela nire brandina, eta nintzen alfer bat. Baina, hauze urtetan, zeba, ontxe dago oso modan jartzia bekaina dekoloratuta, ontxe da lo más. Bai, ez hau izan zen oen dela 3 urte hola. Bai, baina gara hartan ja LGBTQ plus moderna ja, kentzen dituzten bekainako dekoloratu, eta bai. Vale, eta alata de nik bilatu dugu garen, aberzea, Royal Flamboyance como tal, da landare bat. Zuaitz bat, eta zuaitz gorri bat. Zuaitz gorri bat. Baina, kriston zuaitz gorria. Perdona. Bai. Eta, claro, nik bentzatzen hauen, zala horregatxik, eta zango, izango da, se identifika zuaitz gorri batekin superhandixa. Osta, batzea burrua bate ditu bain, hau inago hartuko, eta bain hemen ikirtengo nahi, eta zengo naita egin duela. Enekien hau. Bai. Beitu, zuaitz eta gorria da. Tu gaina, ederra da, ze? Gaina la pobre beti argazki guztietan hartzen da, bakarri, tipo, ez daude gehiago buruan. Estaz bi, bai. Tuxe, perfecta. Aide hemen guztien artean brainstorming brandina. Bai, guztiz. Justifikazio artistikoa. Bai. Me encanta. Wow. Esker. Hau da, branding bat oso originala, nik ikusten dut. Igerten duzu branding batzuk, igual pixkat performauek diela, edo ez diela originalak ez diela hain autentikuek, ze badazolako batzuk be. Nik branding bat definiruko nauke, pixkat zure izaerakin, zure estetika naturalakin bat datorren, eta osagarria dan irudi bat moduen. Izenbida koherenti, izenbida zentzu bat eukibida bai. Bai, eta gehiagi saiatu gabe ere. Eta uste dut batzutan ere, segunda ze kontzeptu badutela iraungitze data bat, adibidez dakitzuk ezagutzen duzuen Egor Bilpek musikaria, da estatu batutako musikari bat country musika egiten du, bera LGBTQ plus kidea da, eta cowboy kapela darama beti, baina gero ere maskara bat darama. Eta orduan, orain dela ja urte asko daramala branding honekin, baina ja interneten aurkitu altzakizu oso erraz bere argazki bat hori gabe. Zein zan bestea, Marshmallow, zen beste musikari baita, Sia baita, Siare gertatu zen antzeko, ez? Ja, denek ikusekin nion aurpegia nahiko goiz gainera, eta ere jarraitzen zuen horrekin, ez? Eta esango zauki xarma galtzen dagoela holan, adibidez, ez dakitz. Hombre, magia galtzen dago. Piskat bai. Eta gero bere marka pertsonalerako agian ez dauko... Bai. Orden, zeatik da garrantzitsua branding bat. Nik esango nauke, branding batekin sortzen dozula unibertso bat, sortzen dozu estetika bat. Eta gero, pixkat, salerosketatik be badoi, zu produktu bat saltzeko bio, zu produktu horren irudia eukitxi oso ondo finkatute. Zuri, zenbateraino uste dozu funtzionetan zula esate dozuna, branding hau erabilgarria da niretako. Uste eta espero baino askoz gehiago. Osea, gezurra dirudi, ze ez da naita, ez da asko pentsatutako prozesu bat izan, ez da brandina hori naita egin nuela. Hasi nintzen, ez dakit zeatik, berdina, oin dela 3 urte, bapatean kolore gorria hasi zen, nire bizitzan asko agertzen, eta ez dakit zen motatako erakarpena sentitzen dudan gorriarekin, eta orduan hasi nintzen gauza gorri asko erosten, arropa gorri asko, eta gorri asko jantzten. Eta nahi gabean, konturatu nintzen Instagramen egotzen ditu
momentun gauza askotan gorria agertzen zela. Eta hildo berberetik, bapatean sentitzen nuen, hola, erosotasun bat eta konfort bat gorriarekin, ikusi nuela hori Instagramen reflejatua, eta hasiera naturala zena, natural gauzak igota, asko gorria zeukaten, bapatean ja horia konturatu nintzenean esku hartu nuen, eta jasen nintzen, gorria zeukaten argazkiak kentzen eta ezabatzen. Orduan hori pasatzen zeuzen naturala izatetik, bapatean ja brandin kontuan hartutako brandin ariketa bat izatera. Eta orduan gorririk ez zeukan argazkiak kentzen, eta orduan ja feed hori Instagrameko feeda zaintzen, storietako highlightetan ere gorria sartzen, orduan ja kontrolatu nintzenean nahi gabe hori hasi nuela eta funtzionatzen hasten zela, ze jendea sartzen zen ere Instagraman, eta bapatean, ala, que txulo ezakitzen. Bai, dana gorria. Bai, eta nien nahi zinez pertsona hori ezan, enaiz Instagram txuloa zeuken pertsona bat izan, eta bapatean nahi gabean lortu nuen hori ez, eta esan nuen, ostra, pixkanaka jendeari geratzen ari zaio buruan. Eta gero eta gehiago, jende hasi izan, parranden ezautzen nuen norbait hori eta, zuzera el gay rojo. Entzun dut orient podcasten baten aipatu. Bai, o beste behin, ari nintzen, ezakit, topo inun nelaguna, gazteako inoa Vitoriaekin, eta topo inun Janus Lester kantanteaekin. Eta Januseke bere aurreko, bueno, ezakit jabukatu duen, baina bere azkeneko era ere oso gorria izan da, eta berak gorriz jantzen zuen. Eta galdera bat, zenbat irabazi dozu, ze portzentai emuntzu? Hortik? Zero! Baina bera gutxienez esan zidan, bera zautu nuenean, berak etzekien, bueno, genuen inoiz elkarrez zautu, eta bapatean, keixo, Janusa baina da, bai, ja, ikusi zaitut Instagramen eta ni, bai, eta berak esan zidan, bai, bueno, ezakit baimena daukadan gorria eramateko. Berak esan zidan, hola, eta bapatean batean, kriston lotxaz, esaten, ostra, Janus Lesterrek ikusi duen ere Instagrama, eta koloreagatik arreta ditu dio, eta ja bere buruan geratu da, eta ja bere radarrean nago, ez? Ezer berezirik egin gabe, baina ja Instagram horregatik eta estetika horregatik ja bere radarrean nago. Bai, eske gaur egun gainera artista munduan eta arte munduan eta emuten da dagoela garrantzia gehiago estetika hon bat eukitzea, gero itxondosuna edo saltodosuna baizik. Osea, gaur egun adibidez disko bat entzutia ez da bakarrik musika entzutia, da artistan munduan sartzia, adibidez Addison Rae, ontxe, danok pelukakin, peluka primavera ez da honden zube bai. Bueno, justo sartu zea hor, ez zait bat gustatzen Addison Raeren marka. Bera bai, bere musika asko, baina han egon nintzen kontzerteko zonen da, esan zer dago, zero originala iruditu zitzaidan, horako refrito bat asko nabaritzen da, bere referenteak, haiei omenalia egiten diela, ez Britney Spears, eta gizet dauta bestea, baina ja hasten zara produkzio, set diseinarekin, eta set diseina, azka, lako como eraikin, ez da eraikin bat, ere egitura bat da, andamio batzuk moduan. Bai, andamio batzuk, eskilara bat, olako zubi bat, baina ez daukana hola ezer berezia, adibidez, iaz Sabrina Carpenter, eta Sabrina Carpenterek bai badaukalako sekulako makinaria bat, 60-ko, 70-ko hamarkadako telebistako plato bat imitatzen duena, badaukalako apustu bat, ez? Baina Addison Rae iruditzen zain dela, hola, nahasketa bat, gainera baita ere gero bere arropan aldaketa asko dauzka bat, ez da arropa kentzen dijoa, eta baita ere ja ez dakit hor badagoen, edo ez dakit bere nahia den diskurtso bat egitea emakumeen gorputzaren inguruan, edo eta ja emakumen sexualizazioaren inguruan, baina nintzen zait, hain nahasketa handia dela, ere zaidala mezu argi geratzen. Orduan, geratu nintzen apur bat, zein da Addison Raeren pertsonalitatea izaera? Bai, nik uste dut, hor, ez tala bere pertsonalitatea izaera, baizik eta daukela. Oso talde potente bat atzetik, eta marketing estrategia bat diseina utziela. Egiz esan da funtzio hau dau. Funtzio hau dau, ze oin beste mainstream izaera bat moduen dauko, eta lortu da apurtxo bat pauso hori emutie. Eta hemen, aipatuko nauke, ea branding barik posible dan gaur egun, arrakasta eukitxe artista moduen. Ze Sabrina Carpenter, bitu, hau da gauza bat, beti izaten dutena, Sabrina Carpenter nik esautzen hauen 2015 edo lan esizenetik musika itxen. Eta alternativa. Guztiz. Zuen lehen abizikoa, zu Marsha P. Johnson. Claro. Eta nik ikusten hauen, eta esatena, eska normal bat, rubixie, eta gero bapatien salto hori emuneuen, eta oin da, arrakasta eukidauen momentue, eta Coachellan bapatien urten zanien sekulako set handi batekin, eta... Telmata Luis, bai. Eta Addison Rae berdin. Igual ez jatzu hainbeste guztu, andamio horrek, baina egisa funtzio hau dauela, orduen. Nola, zuztu argiago ikusten duela Sabrina Carpenterren asmoa eta bere apostu estetikoa Addisonena baino. Potentia hau da. Asko ze potentia hau. Bai.
Ala ere, niri gauza bat emutu ustena, kriston amorrua da jendia eta espektatoriak hartzen dagoena brandingak generalian super serixo. Ez hartu hain serixo. Ez askotan da, Osea, buelta gehiagi eman gabe, ja, bai, jendeak da espektakuloa. erreakzionatu egiten Eta ez du. ditxo konparauko be. Bi branding Hori, oso bai. potentiek, desberdinek, Gero, ere esan eta... dezaket, jaiali berberean, ez dakitzuek ezelken ezagutzen zuen, baina estatu batuetako abeslari bat, emakume transa da, eta bere estetika oso gotikoa da, eta orduan, bapatean ikusten zenuen jaialdi berberean, ez? Da, meme hori ez dakit ikusi duzuen, etxe beltza eta etxe arrosa, meme berbera, justo, ezelkein. Gaina uste dut, bat abestean atzetik juntzirela, lehenaizi Ezel eta gero Addison, eta horren Ezel oso iluna, eta ikuste duzu bertako estetika oso gotikoa eta bar, eta gero bat batean oso koloretsua, ez? Eta, beti referente oso koloretsuak dauzkagu, baina gero ere, jendeako hendik ere estetika gotikoa ere asko maite du, bai. Ze artista ikustera fanzitzen zu bereziki? Zein guzteta jatzuz zuri? Hortan apur bat Blob zen kartela, ze iaz ikaragarria zen Charlie XCX, Sabrina Carpenter eta Chapel Roan urte berean, ura izan zen gehiagizkoa, ura zen demasie. Orduan, aurten joan apur bat, ea zer gertatzen den, ea zer gertzen den. Gaina lehen abiziko egunan flopazo izan zen, ze auri hasi zuen, orduan kriston hori tzarra, orduan ez bat gial, ez egin hor gehiago bertan bera geratu zen, baina orduan baina gero bat batean, sekulako gorakada izan zen, ni ilusio berezia egin zidan okeilu, zakit ezagutzen zuen. Oso gusto nitxo daukotzu. Claro. La G del colectivo, claro. Bai, okeilu, berai ikaragarria. Artista txikioa da, ala ere gomendatzen zuet, ze txikia izan arren oso handia da. Uste frantsesa dela jatorriz, gainera, abesti bat, bauka abesti bat Mikel Laboaren txoriak txorine oinarritua, bai. Berak ala onartua, digo, lokisimo. Eta kontzertu hori nintzat oso berezia izan zen, ze ez zegoenean besteko jendea, ala ere jende tzarra zegoen, eta agian handiengatik asko espero duzu eta asko ematen dizute, baino bapatean nolako kontzertu txiki batean sekulako esperientzia bizi duzu, eta gainera produkzio diseinu txikiago batekin, ala ere aldaketa asko zeuzkan, oso abesti bakoitzean aldaketa edo proposamen estetiko ezberdina zeukan, edo teknikoki bapatean sartzen zuen beste kamera bat, edo argia itzali eta linterna batekin, eta hola, eta oso polita. Eta gero, bapatean sorpresa mantziguten, eta ez genuen espero, baino Olivia Rodrigo bertan egon eta ura izan enuen espero, ze gustatzen zaitu Olivia Rodrigo, baina ez hainbeste, eta batean kontzertu horretan, sekulakoa izan zen. Osa, ja sorpresaren faktor horrek zateizu, ostra, gaur bertan Olivia Rodrigo ikusi behar dudala, eta gero kontzertua ikaragarria, eta kola gehiagin gabe, doan demora gehiagin gabe, oso gertutik ikusten olakoak, ez zateizu, ostra. Sekulako esperientzia. Eta gero, Addison Rae oso no kantatzen du baita. Ere, Marina de Diamondseko Marina oso polita izan zen, gainera 2014 Tumblr dakit zer, ez? Bapatean hori... Bai, nostalgia, nire piloa goztetak jaten. Bai, baina ez dakit, Blood Orange, ez dakit, oso kontzertu politak, bai. Nik kritikati egurot branding mota espezifiko bat, eta da effortless. Kutsu hori. Batzuk hartzen da bela euren brandina, zehose simpli izango balet moduen, eta ez nik urat zehose minimalista, zehose effortless, eta horrek funtzionetie. Uste dut, brandin horrek funtzionetako. Eman izenak. Ui! Betu, musika munduen, esango notzuke batean bat, adibidez Gracie Abrams. Gracie Abramsek bakero batzukin eta top simple batekin, kontzertu oso bat emuten da, eta jenti piloa guzteta jako. Eta uste dut honek funtzionetako modu edala, apurtxo bat nepo izetie. Apurtxo bat diru eukitxie, eta hasiera hortako bidie errestxoa beukitxie. Sabrina Carpenter batek edo lehen aipatu duenak adibidez, edo artista txiki batek ezin jo bapatien salto handi hori emun eta bapatien sekulako estetika bat sortu, ze ez dau baliabideik. Aldiz, olako artista batek, atzetik sostengo ekonomiko bat eta eukitxe, posible dauko, kontaktutxo batzu, kontzertu bat lotu hemen, eta gero urten leik estenatokira, bakerotan. Ez dut inor kritiketi gure, baina iruditzen jat badala kontzeptu bat, baina, eta gehiago presietan dut branding landu bat. Ez dako izan biharrik maximalista, baina landua. Eta maximalista bada asko zobe. Bai. Ulertzen dut, ematen izolako amorru hori berezik eta zatezu, batzueken beste lantzen dute eta besteek gutxiago hori ere ikusten duzu kontzertu baten edo jaialdi batean, batzuek kriston ez dakit hori produkzioa dakatze eta beste batzuk zero. Olivia Rodrigo
nik uste ere sorpresa izan zelako, ez daukala como la apustu ikaragarri bat zen, bera bakarrik estrenatuki gainean, bere bandarekin. Hori. Eta baita ere Luka nahiko, sin más, aspergarria zan. Effortless izan zan, apurtxo bat normala, neska Super, normala. pitillo batzuk, kamiseta bat marraduna hola txuri beltza, eta gero, bai batzekala hola solapan movida bat, baina ez dela oso effortless. Hor norra ikusten zu, eta ez dut zu, niri pentsatzen diruan, eta hori ikusten zu, gutxen zadi sonreik hori sekulako, ez dakitzen bat dantzari, eta ikusten zu, hemen diruen bertitu da, eta beste batzuk ezain beste, eta ez dut zu, bueno, baina esperientzia, niretzat top bian Olivia Rodrigo dago, eta ez zadizan. Baina, bueno, gero Justin Bieber etorri zait burura, ez hori super effortless baino gehiago nagia, ez, ja, usaindu egiten du, ja horrenetekan, kariño sudara hau ez duzuken du aste oso antzear, ez? Ze uste dozu, ze iritzi eukiko du Hailey Bieberre kontaz? Ez que tema Hailey Bieber da zaila. Guztetan jatzu Hailey Bieberren... Hailey nepo da. Hori. Justin ez da... Justin ez da nepo, ez? Ez da nepo. Eta YouTubeen hasi zan da hori, bera ez da nepo, baina Hailey bai da nepo, orduan... Bai. Ni nepo jendie asko kritiketakoenaz, baina beitu. Ez que nik amendako gauza esatek. Ojalá. Noski. Think FOMO. Nik amendako bi gauza esateko. Ez que lehen bai esan du, porque hitz egin du Gracie Abrami buruz, eta nik esan dut, vale, Gracie Abrams da nepo... Barka Gracie Abrams, FOMO Paul Mescal. FOMO, antzegoela, primavera antzegoela, FOMO. Zegoela? Bai, antzegoen, bai. Reservau baten, nolan... Ez, jendartean, bai. Hola, gorra batekin eta beta horreko batzuekin, bai. Raro me parece este gotía Daisy Edgar Jonekin. Ja. Norekin? Daisy Edgar, Normal People ikusi oso. Bai. Beti da batera, hori da. Bai, super suspicious, bai. Super poliamorosas, super modernas danak, baino. Baina, hori xelen egon garen etzaiten, honi buruz, eta nik esan dutzet. Ez que, vale, resulta Gracie Abramin aitxa dala... Bai, J.J. Abrams, zuzendaria. Vale, ez que nik ez nahi digo, da nepo, baina nik adibiznak isen zela nepo. Super nepo, bai, Star Wars egin du, baina uste dute, ze beste, bai, osea, holako Disney unibertsuan oso sartu agondatuko hori, orduan, bai, sekulako dirutza. Zuzu zinefilu bezara, kontroleta oso. Bai. Gateu bas. Bai, gateu bas. Inus, badukotzue filtron bat edokeratzeko ze pelikula ez? Oso undergroundiena komentatu dituzue batzutan. Batzutan, baina beira, lehendabizikoa Grinch zen. Ze moduz doien? Oso nago inoiz baino sartuago tamalez Instagram eta TikToken. Batean, enuen uste TikTokain beste maiteko nuela Instagramekin alderatua, baino bai algoritmo zentzuagatik. Ze uste dut adiez, eta nabaritzen dut asko, Instagramen gehiago zaudela zure ezagunen menpe. Naiz eta irekitze duzun kontu berri bat, eta botatzuzun rilatean hori iristen zaion, ez ezagunen gana ere iristen da, baina sentsazioa dakat, ala ere, TikTokek lan handiago egiten duela, gutxen ezagian akaso hasieran, ez ezagunen gana iristeko, eta ez sekulako, poza ematen dit, iristen zaionean ez ezagun bati gure podcasta, eta komentatzen dutenean. Adibidez, arrakasta handiena izan du, bigarren ataleko Kanino pelikula. Ze Kanino pelikula ez da infamatua, baina zinefiloen artean bada. Ze zuzendaria oan ja oso famatua da Yorgos Lanthimos, Bugonia, Pobres Criaturas, zuzendaria, eta bere bigarren pelikula. Eta batean, aztenan jendeak komentatzen eta asko esateute, ostra, nuen espero Kaninori buruzko edukia 2026, baina, kristona iruditzen zaitzakit zerrez. Eta horrek, emateit poz handiagoa lagun batek podcasta entzutea baino. Bai. Niri iruditzen jat, lagun batek podcasta entzutie, izango dela apur bat arrotza moduen. Nire lagunek entzuten nahue, eta badakix ezelakoena zen, eta gero podcastien, nahiko antzerakoenaz, baina ez da berdin, ikusten oso testinguru ezberdin batean, eta holan. Eta bai, zure lagunek entzuten dabe zure ataldanak eta, esaten zue? Badago lagun bat, tamen musu handi bat dene laguna Natxori, ja oso lagun minak gea, ja 6-8 urte, eta beak ikusi eta entzun du nik egin dudan guztia, eta da oso kuriosoa, gainera berari zinema ez zaio gustatzen. Bat ere, 0. Tani bai. Eta orduan dana entzuten du. Eta oso era kasual batean esaten dit. Adibidez, entzuten ditu, ez dakit, bosei atal igo ditugu, eta ez ditu 6ak, baino esaten dit bapatean bosgarrenean, esaten dit bapatean, ze barregarria hau esan dutzunean, eta gitutani, baina entzuten zabietza, eta bai, dena entzun dut, ez? Eta batzutan azten zaitze, baita ere adisketasun honetan, azkenan demoaren poderio, esate guztu, jendea, gero eta okupatua dago, eta
ez daukate denbora, ez? Zuk egiten duzun guztia ikusteko eta entzuteko, baina lagun batek eta atzen duenean denbora hori ikusi entzuteko, eta gaineak feedback ematen badizu nolabait, kriston subidoia da niretzat ordu nire laguna Nacho, nire laguna Xabi ere, beti dia oso fidelak, bai. Bai, nireako lagun bat espezifikoki ikusten dauela podcast danak bakarrik, eta ez dozte esaten, baina ikusten ditu bakarrik, gero, gazenian hitz egiten, derrepente soltatzeko referentzia bat barritxeko. Zer? Bai, Ainoa kaixo. Baina bakarrik igual, gaz, imagina, bai, hitz egiten nosek eta derrepente esatu uste, itxasoa ladunak. Eta nik, ari da, esan dako, esan geniola... Bai, jolas bat dauko, bat edo beste... Jose Mari Goenagari indako galdera bat eta derrepente, ja, itxasoa ladunak, nezeke. Eta nintzia, bai. Eta behin baino gehi hau, Xanderren episodio ikusi da bi aldixa. Hor konturatzea batzutan, ez? Askotan zoaz podcast eta tauta bestat esatezu hau, ez dakit nork entzungo du, baina gero inork ez izun ez esatezu, baina ez zuten entzun da, baten ez dakit nork esate izu, bai, hau esan zenuen, bla, no seke, joa, toan por culo. Emuten dutzu bildurra digital footprint. Ez, emango bali beldurra ja, nabil, hain berandu, dalgat zortea zen ere abizena da Uribetxe Barria, baina asko oso gaizki dazte dute, batzuk esatu dute Uribetxe Berria, beste batzuk gidoia ekin, beste batzuk gidoi gabe, hor gauza batzuk desagertu egiten dira, segun eta ze bilatzen duzu, gauza batzuk... Pasetan jaku guri be. Bai, ni eta Dani gure abizena da Nespereira. Eta ni etenaz Ariana Nespereira. Ba beti Arianen Nespereira, Nespresso, bai, eta Dana, bai, eta Ziara, pues... Ni etxe berria, naz, baina batzutan etxe barria gure da bien. Bai. Eta teiza CH olakoak. Orduan, aspaldi, ez duala nire izena googleatuz, beldur ematen agertzen da. Ze agertu daiteke, agertzen da nire Pinteresteko, ez dakit aldatu dudan, argazki bat, atara nuena Dinamarka, 2015 ia supergaizki teñitua inoelako kriston triskantza etxean, eta batean agertu daiteke, gaztean bekadu nintzenean inuela tarte bat dragari buruz, o agertu daiteke, ez dakitze txorakeri bota udala ez dakin non, o que sigora bihotzaken esan nuen, no seke. Osea, aspaldi utzi dudala horri beldurra edukitzeari, baina, vamos, zehatzen naiz lana topatzen Wisconsinen, pues kagate lorito, pues norbaitek nahi zen abiatu ezkero baber, que so, la mamarratxa, pertsonalitate askoko eta pertsonaia eta brandin askoko El gay rojo, efectivamente, bai. Euskoi, bai. Badakitzu ez ikusten dan oso ondo digital footprint baten eta hor sortu dan edukian eta gordeta geratzen dan danan? Evoluzioe. Ze evoluzioki dagoen artista batek. Eta askotan artistek itxen dagoe, estrategia hau dela berrasmatziena. Batzuk ikusten dira nekatute berrasmatzia. Ez daukotzu marka bat, eta gero berrasmatu biozu, eta oin beste marka batera aldatu. Eta eukidozu Brad Summer, eta oin ja Brad bukatu da. Eta Brad bukatu danez... Brad Winter. Bai. Winter con Snow, porque... N. No, Mirilla Charlie. Honen zara. Oin, Charlie XCX dau rock. Itxen, rock music, spring summer, danetik. Eta emuten da, berrasmatzie ja estandarra dela. Artista danek berrasmatu bidaue, bereziki emakumi eskatzen jakue hau askotxo, eta hau kritika bizten da. Zer iritzi daukotzu doni buruz? Ed Sheeran ponte las pilas, ez dakit. Bai, egia da, gero iruditzen zait, adibidez, Madonna atzo ateratzula ez datorren albumaren ola aurrerapen bat, eta autorreferentzian dabil denbora guztian oain adibidez. Era berri bat sortu du, baina da bere aurreko eraren jarraipen bat, baina hain dela 10 urteko bat, hau da, arrakasta izan zuen, era baten birziklatzea, baina ez Charlie ez du ez da segundu bat ere hartu. Brad bukatu da, eta rebrandina egin du. Oaindik ere, nik ez dut oso zehatza ikusten nora di joan rebrandin hau, zehatera ditu abesti hauek, baina gero album atera behar du datorren hilabetean, music, fashion, film, ez dakit oso ondo nondik joko duen, baina gira da, ez duzunean ez da segundu bat hartzen jendeak gutxinez azteko apur bat, gaina gara jontan oso azkarra azten garela zeu zertaz, baina ez dut Brad oaindik oso presente dagoela. Eta ez Brad bakarrik, Wuthering Heights inoen film hartarako musika dana, eta album atara eguen. Baina hori, azkarra aztu dugu hori. Bai.
bai, totalmente. Bai, baina hori adidez uste dut, ez daukalako branding oso zehatz edo argi bat, pelikulak bai, baina berak uste dut ez duela aprobetxatu gutxen estetikoki, edo ez dakit era hori. Orduan ikuste horregatik ere berak utzi duela apur bat ahazten, datorren honi garrantzian diogoa emateko, baina ni oain hasi beharko banintz pentsatzen ze kolorera aldatu, edo kauboia utzi eta ez dakit ze bihurtu fontanero, ez dakit ze bihurtu nire marka, uste dut oso gaizki pasako nukeela, uste dut berrio ere organiko izan marko litzatekeela aldaketa hori. Zure marka oso ondo dau, zu gorria zara, kauboi bat zara, baina eskatu bitzu hau, ea ze aholku daukotzun, ze estetika uste duzun pegetan dauela, Ariana eta nirekin. Bai. Gu oso kritikauek izan gara. Oso kritikauek. Eta aldinakin euki gauen episodioen galdetu gutzen, gu guauko gara, gu modernoek gara. Zaskuen, igual ez hain beste. Bala! Ez, berrometan, baina. Hamen esango zer esan ziguten. Bota. Esango. Zeara esan zotzien zala una white girl del Zara. Eta niri... Beste arropa batekin ninjoien esan bihot. Eta niri... Una dirty girl que me faltaba txirula kalian jotzeko. Hola. Onenak die. Eskatu gauen kritika bat, jaso gauen kritika hon bat. Ostra! Claro, es que zu gaur zatoz gehiago Charlie. Zatoz gehiago Charlie... Ez jofe. Ni gaur, nire inspirazioa gaurko izan da. Nire ez jofe, inork ez du hori inoiz esan, alo? Ez zuzua joferi, a tope got. Onena da. Labubu total. Bueno, bada estetika, bai. Jofe barra Jimena Amarillo. Claro. Hori txana. Jatu pixkat, igual rapetia mendik. Moikanatxoa da. Bai. Egia da, hilarekin arriskatu behar duzu. Uste dut ja estiloan, estetikan ikusten badugu ja, arropan zeuze ikusten dugu asmo bat, baino hilean ez, horrez dugu ikusten ez. Zein gozauke? Hilea, buruko bakarrik edo bekainak bebai, dekolora eta hori dana. Hor sartuko zinateke? Nien intzatek sartuko dekolora. Igual ez da. Aurrekoan ikusi nuen kilikikila gorri jarri du. Gorri. Eta ordonik esan nuen Komisio bat. Immediately click. Eta jarri nuen mejoresen. Eta hau egiten badut. Eta asko hasitzen, bai. Baina Danielek bebai? Danelek egin zuen, baina... Danela zerretu egin zen nirekin, hori gonuenean, esan zuelako, tia, ni lehenago egin nuen, kilikik, en plan, ni nahize imitatzen saiatzen ari zarena, eta jendeak esan zian, tia, baina kiliketazu oso desoinak zarete. Plan, benetan zure marka edo estiloa uste duzu kilikirenaren antzekoa dela biokile berbera dukitzeko, itxaron zatzu apur bat. Eta nik esan nuen, bueno, hori eteman nire hilan hija, que me quedo calva lopezika ja bi urtetara, ze kriston ezakitzen kimiko beharko nituzke, eta nire ja hija más pobre, que tal. Orduan, ez dut uste ingo dudanik, baino hilan egina izan ezkero, nik ezakitzen bateko... denetari probatuko nuke. Bai, Danelek bezala. Baina, bueno, Danelek jakin bardu noiz aldatu dira. Nire guztetajat, nik ingo nauke, niretako guztetajat albinak dauken mozketa. Dauko, bob bat. Increíble. Atzetik luzetxoa, da. Ikaragarria da. Bai. Osa, komendatzen dizuet, badago lotar bat gorka larkan ditzen dena, Madrien bizi da, eta iak egiten dizkio, bat gial, ezakitzen bat artistari, eta uste dut bere estiloak bere biziko garrantzia izan duela Madrilgo estenan. Ondo zaude? Non gedatu zara? Albinan illa. Oh, fuck us, Bob. En fin. Fuck us, Bob. Bai, izan bizan da artista bat. Osa, askotan uste dut Madrira begiratzen dugula, ikusteko modernoek zer dara maten, eta influentzia hori jasotzen dugu, baina adibidez, kasunta uste dut Gorka Larkanek eragina izan duela Madrilgo estenan, eta gero Madrilarre kopiatu dut, osa, hor gurpila, ez? Baina ez, hori gomendatzen dizu, gaina bera oso majoa da, eta hor bauzu non inspiratu ez, hilarekin gauza, zakit, ausardiaz gauzak egiteko, bai, Albina bezala. Ausartak izan, bai, biok, bai. Ni pentsau dut. Ez que, ni gurot. En plan, patillak de koleratzia. Oh? En plan... Cariño, que patilla. Baina,
patilla. Patilla. Hija, el desierto de Atacama, qué patilla. Ariana eta nik inda daukau laser tratamendu bat kentzeko. Kentzeko patillak. Eta Orduten, tiza bota, a ver qué queda, a ver qué se pega. hori Arianak esaten dauna nahi daula patilla. Daukola larriko gutxi. Bueltatzeko, no? Patilla. Patilla Summer. Patilla Summer. Patilla Summer. Bai. Eta kriston bere gaita. Super ausardeakin ere muleta egin, baina gero rapatu parte hau, ez? Eta orduan, uste zuen beko partea, baina gero hau rapauta. ez dakit. Gauza bat. Bai. Ik edo ez ik. Atzo, Danitani Donostin egon gitzen, eta Bai. ikusi gauen mutil batek eukela, nahiko luzetxue, eta hemen kopeta txikitxo bat, trentzatxo bat, Bai. Danik esan hauen baiet, gustau jakola. Eta nik esan hauen ezetz. Ez jat gustetan. Zein? Ez dut Zer ez hemen gustatzen? trentzatxo bat. Trentzatxo bat? Bai. Bueno. Bueno. Ez? Nire Osea- ustez ez da esain ausarta, esain politxe. Baina nik uste galdu dugula adibidez, atzeko, Bai. ez? Niako lagun badaukona. Ume guzti egiten zietena. Ai, ez ja gustetan, ez ja gustetan. Ez, Nik uste, ez. hain da, tipo, 2008 bilaldia, nik uste hori berreskuratu behar dela. Ai, igual bai. A ber. Eta ja, oza, uste denen muletak ja pixkanaka hiltzen utzi behar ditugula. Bai. Baina oso mogandaz. Baina adibidez, enere ella pentsaia museo bat hemendik ala Turuken, diva, increíble. Eta berak uste adibidez oain ja mulet gero eta gutxigo, eta adibidez oain patillen buelta bat horrela, eta patillak luzatzen utzi, eta... Ez mesedez, ez mesedez. Zeratik ez? Ordain ju dauelako laserra, kentzeko ezin ja, buelta. Ja. Baina nik esaten hauen hemengo partia, osea, tipo hau. Osea, zure ulie. Nire ulie, bai. Hori ja ez da patilla. Bueno, niretako da, en plan, patilla como amengo partia eta bekainak. Vale. Koloraute. Baina ez... A tope bekainekin, Baina Osea, ez- bazara... Ez Nothing pasetan FOMO, da. bazara oso moderna, ez? Bai, baina- Apuntas moderna baina- barcelonesa, bai. Bai, baina eskarra esaten dizinaz. Eta? Fan Barcelonara. Osea, sartu Instagramen, bilatu Bartzelonako modernak, eta june, eta esan, hau nahi dut, eta ekarri arrasatera, hangoa, zehara batzoaz, ez zara berezia izango, bazaz zer una mas, baina hori ja. ona ekarri ezkero, pionera! Pionera! Ojo arrasate Hombre, ziti. Claro. Laster. Branding, super branding. Branding. Barcelona batzoaz, branding zero cariño, ze alako patada bat eman eta alako 1.000. Baino hemen, la más branding, olako zozer egin ezkero, bai. Eta honekin bukatuko batala, eta esango branding bat oso garrantzitsu edala, biherrezkue, Bai. eta baina bueno, ez forzatu. Osea, hori da, ikusi hori da. intuizioak eta gustuak nola eramaten zaituen. Bai. oinaritanik beste kolore bat hartuko, zuri gorria da, Eskerrik asko. beste Eske. kolore bat, gorria ez dugu erabiliko. Beldurra mutu este. Gorria eramatia. Claro. Ez gara izango Kiliki ordaindu. effortless klinger estetik, Ez. patillak de kolorauko itxu hau. Perfecto. Gora patillak. Gora patillak. Gora patillak. Eskerrik asko. Baby, eske. Oso atalone egiz esan da.